Ikastolarentzat garrantzitsuena haurra ikastolara pozik eta gustora etortzea da. Etxean bezala sentitzea, goxo eta seguru. Ikastolan haurra da erdigunea, eta konfiantza daukagu bere kabuz garatuko dela eskeitzen diogun testuingurua egokia bada. Azkenean, bere beharrak eta interesak asetuko ditun testuingurua bada. Horregatik, espazio berriak pedagogiaren esanetara diseinatu ditugu. Eta espazio hauetan gu izango gaituzte bidelagun. Behin obra bukatuta, oso pozik. Terpeak izugarrizko hobekuntza eman du. Gelak ere oso zabalak eta oso gogoko dituzte umeek, eta behintzat gure etxekoak oso gustora datoz. Aita Larramendi ikastola kooperatibako partaide guztiek hartu dugu partaidetza prozesu honek eman digun emaitza honetan. Marko pedagogiko berriak ezartzeak eskatzen zigun espazio fisikoak berriz ere berrantolatzea. Eta prozesu horretan, bai eraikuntzen tipologia eta baita inguratzen dituzten zuhaitzak mantentzea lehenetsi zen. Emaitzarekin oso pozik gaude, bertan ikusi dezakezuen bezala.